Ostegun on guztioi, ustelkeria kasuek politika astindu duten garai bete-betean kalitate demokratikoa hobetzeko ponentzia aurkeztu dute Gasteizko Legebiltzarrean. EAJ eta PSek proposatuta lantalde bat eratzea adostu dute demokrazia krisian dagoela iritzita. EH Bilduren eta Sumarren aldeko botoa jaso ditu, PP berriz abstenitu egin da. Iruñean, aurtengo San Ferminetako egitaraua argitaratu du Iruñeko udalak. 517 ekitaldi ofizialek osatzen dute egitaraua. Ipar Euskal Herrian, Beskoitzeko ikastola eraikitzeko lurra lortu du Seaskak. Beskoitzeko herrikotxearen bitartez lortu dute 2500 metro kuadroko lursaila. Datorren urteko irailerako prest izatea da asmoa. Txiki-txikitatik izan da Zuartean Bitxor Barandiaran, sukaldaria da Bitxor eta duela urtebete ingurutik sare sozialetan saltxeatzen dabil Anaia Garirekin batera. Sare sozialen inguruan sukaldaritzaz eta Euskal Herriko kultura gastronomikoa hitz egin du 11 telebistako aktualitate solasaldian. Kaixo guztioi eta ongi etorri 11 telebistako aktualitate solasaldira. Gaurkoan Anaiarekin batera sare sozialetan sukaldaritza edukiak egiten dituen mutil gazte bat dugu gurean, Eskoitzatik dator Bitxor Barandiaran, ongi etorri? Ongi etorri, bai, eskerrik asko. Edukietan sortzen zabiltza topera, konta iguzu pixka bat gehiago, nondik hasi zinen bideoek egiten? Bueno, atope, esan geike bagabitzela, porque azkenean guk izten dugu euskeraz edukixak. Orduen, gure visualizazioak igual ez die, edukixa sortzen daben batek aldauena eduki gaztelera zingo balau, baina euskeraz gabitzen sortzen, esan geike bastante arrakasta eduki dauela Euskal Herri mailan. Hasigitzen oin dela urtebete, Anaia eta Bixok, baina hasigitzen grabetan igual oin dela bi. Lo que pasa que nik ez nagoen plazaratzen. Ez kriston lotzen gutez usten agertzia kamaran aurrien, eta nila banakoen ez ibilbidea zukaldari moruen, hastia oin, Instagramer eduki sortzaile bezala esan, asesan daben nire inguruko jentia, nire lankidiek eta olako gauzak. Eta orduen nagoen niko bideo bat, nire Anaian urtebetetze izen arte. Opari moruen, esan, venga, botako eta aurrera, ikokot bideo bat, eta ber esaten dagoen jentiak. Eta jendea asko guztagako, kaletik eta esatuztin laguna ze ondo, eta orduen hortik ja aurrera. Esan duztu, euskaraz egite dituzuela eduki guztiak, nahiko tono saltxero batekin. Aldan. Erabaki guztiak, abestiak euskaraz edo Euskal Herriko musikarienak izatea, eta baita errezetak ere hausnartutakoak dira? Errezetak izaten die batez be garaiko produktuekin. Nik igual, itxen duguena da, Anaiakin geratzen naz, egun baten geratzen ditugu 3 errezeta, eta gero itxen dugu 3 hilabetetarako, ikoten dugu bideo bat hilabete bakoitzeko. Orduen saiatzen naz, garai horretako produktuak itxen. Azkenak izan die idarrak, gero gondi esparraguak, oinudan grabetamo bat emate etorriko de tomateak, etorriko de piperrak. Normalien okelakin eta ez dut asko lantzen, ongo gixo die berdurak, baina dalako uste dut gauza bat asko refresku haua. Okelak eta lako gauza jende asko bitxen da. Hori zer da, pixkat esmarkatzeko moduan? Azkenien dana da aprobate deklarazio, intentzio batzuk deklaretako gogo batzuk moruen, ez? Bai taldiekin lan itxia, musika taldiekin, azkenien guk dauko gure eskaparate txiki bat, porque azkenien txikina da, baina ja ikusten bagaitxu jentiak, musika entzuten bazen, ostia, zelako kantu guapua, azkenien bai bideratu genke musika entzutera, ez? Guri, eta ez dugu itxen publizidea itxei, eta ez da azkenien gure pertsonalidade bai erakusteko modu bat da. Zuen pertsonalia erakusteko, zuen lana erakusteko ere, zen eta baita zure Anaiaren lana ikusentzunezkoekin lotuta dago eta zura sukaldaritzarekin orduan bat egin duzue horrelako edukia sortzeko. Hori da, bi munduen bateratze baten emaitza bat da gure bideoak. Eta nori zuzenduta dago bideo hauek? Zine zuzenduta, euskera esapurat kontsumirutia gure dauen jentiai. Hori da gure helburua, ez? Lehena esan euskera asko eduki bat sortzia, eta gero bai gure intentzioa esan sukaldaritza gaztei gerturatzea, edo gazteak sukaldaritzara gerturatzea. Ikustia modu divertido baten hileskela gauzak, aldara izen modu bat ondo pasatzeko bai, eta hori da gure bi helburu nositxenak horrek ziren. Gaur egungo gazteok ez dugu sukaldatzen?
lehen beste nik izan gana ezetz. Dauko inoiz baino denpora gehiago, baina aldi berien dauko divertituteko eta denpora pasatzeko beste hainbat modu, ez? Eta iaz garez entretan hainbeste etxeko bizitzan. Gehiago gare kalekuak eta etxen gauzenien igual gaz mobilakin edo bai apurak kanpora begira, ez etxien zentrauta. Orduen, ni behintzat nire inguruen bizitotena da saiatzen garela sukaldatzen, saiatzen garela, baina askotan ez dakigula, zelan, ez? Igual ez dagoelako jaso gurasuen gandik edo relabo generazional hori. Eta... Jo, bai da pixkat, txokea moduan, zeren eta Euskal Herrian suposatzen da oiritzi orokortu bat, neko kultura gastronomiko zabala dugula, ondo jaten dugula, badakigula sukaldatzen, baina gero kalean gazteon artean hitz egin da, eta askotan esaten dugu, bai, bueno, elkarteetara eta batzuk joaten dira, ez? Baina orokorrean, bai, ez? Edo kanpotik eramaten dugu janari elkarteetara, inkluso, sukaldea beraz dugu hainbeste erabiltzen. Bai, azkenien uste dut bai, beti jaso izan duguela mensaje hori, ez? Guk elkarte dukoguela, euskalduna garela sukaldari honak, eta proba sinistu indugu, eta sinistu indugu ez gare saiatu. Ez gare saiatu ikasten, gaztiok batez, bez? Orduen uste dut badukoguela kultura oso aberazgarri bat, bai produktuekin, bai historikoki, baina hori gure gazteunera eskutan dau. Eta ez guk hartzen eta indarren zeruten aurrera, bertan geratuko da izendana moruen. Bitxor, noiz hasi zinen sukaldaritzako grin honekin? Sukaldari moruen? Bai, non hasi zenuen ibilbidea? Txiki-txikitatik gustatu izan zaizue jatea edo sukaldean aritzea? Hor dago gauzia. Hasi nintzen umetan, nire etxen beti oso ondo jan izen da. Nire amandria, amaren ama, zan kamarera taberna baten, orduen bertatik ikasi zauen asko sukaldeko trukuak eta holan, eta orduen etxien erabiltze zauen bertan ikasitxakuak. Eta nire ama ziren bostan nahi arreba, eta bera zan neska bakarra da txikina. Pentsau zein kezein baten zan nire amandreakin sukaldea lanien, ez? Orduen gero ekarri zauen bere amandreakin ikasitxako horrenak etxera, eta horren gure etxien beti oso ondo jan izen da. Eta ni orduen beti amaipe gauta jateko, ez laguntzeko. Orduen itxen hauena zan, onduen jarri eta aprobat ikasi aldan geixena. Eta orduen unbetatik hasi nintzen, ez dakit broma moduen, aprobat inkonstienteki, esaten gure nagoela sukalda isa izetia. Oso ondo jakin barik zezan edo zezauken atzien lan horrek, ez? Baina ikusten nagoen janari izan inguruen, zala disfrute bat, jendia mai inguru baten jartzen zanien, sortzen zala energia bat, beste leku askotan ez tozuna sortzen. Eta hori eukitzea nire egunerokotasun baten, esaten nagoen, oso guapo gombi dago, ez? Orduen hasi nintzen poliki sartzen eta zenbat eta gehiago egon barruen ikusten dut hau bada nire mundua eta gainera badaukela indarra. Gauzak itxeko bai sukaldaritzan barruen, baina bai gizarte moduen eta bai herri moduen. Uste duzu orduan jatea baino gehiago dela sukaldaritza? Eskoz gehiago. Jatia da azkenengo pausua. Hortik aurretik inbiosuna da erosketa baten pentsakera, erosketa hori itxeko lehenengo produktore batzudaz, produktore horreik izen lehizke oso urrinekoak izen lehizke gertukoak. Nahiz eta gertukoak izen batzudaz lurra zaintzen da bina hobeto, beste batzuk ez. Orduen zuke erosketa ditzen duzu momentuen autopolitiko bat zabizitzen. Zeina erosi, zegaitxik erosi produktu hori, askotan nik eixak pagau biot produktu baten gaitxik, baina produktu horrek badauko atzien indarrasko eta badauko itxeko beste modu batzuk. Orduen itxen duzu ibilbide hori, zuk produktua gora erun arte, dauko pentsatzeko eta lan itxeko modu asko. Sukaldaritza orokorrean oso elitista dela uste duzu? Sortu zeinke, izeteko oso elitista. Azkenien, nik bete ukiote galdera bat buruen ez, da nahi sukaldaritzan, baina zer burukin, ez? Ze sortuko detorkizun baten, ze jatetxe mota, jatetxe bat izango da, ez da izango, igual izango da ikusentzunezko batzuk. Ez dakit helburua zintzuk izango dien. Baina jatetxe monta bezkero, eta askotan indot berba nire lankidiekin, sortzen bot jatetxe bat, dana gastronomikua, tipo menu degustazion, edo igual Michelin sarretara bideratuta. Nire helburua bat izen da, nire herri izandako zoze sortzia, ez? Orduen, jatetxe honek dio osonak zure herrixari jartzeko eskaparate baten eta altaboz baten muteko, baina aldi berian ze ironikoa ez dut muten zerbitzu bat zure herrixai, ez? Orduen, sortzen duzu zerbait zure herrixan dako, baina zure herrixai zindutzasunen emun. Baina, bueno, uste dut dela, modu ezberdina da sukaldaritzakoak. Izen zeike eguneko menu bat, izen leike menu degustazio bat, edo izen leike... Bada, herritarrei emaneko zenieken mezurik sukaldaritzarekin lotuta, edo sare sozialekin lotuta?
Ez dauket ez pentsauta. Nien azela hemen, ez dakit, ejemplu emungo dauen edo mesu bat emutera datorren inobe. Guztetan bajak ezuk aldatzia aurrera itxeko eta batez bezaiatzeko, baina ez dauket olan mensaje potentek botateko. Bueno, hori bada behintzat mensaje bat. Bai. Osa, azten basari itxen, gero ez da errexago itxengo da gauzak itxia, así que saiatu itxen politxo eta keskatu barik. Ekina eginez egina. Oso ondo, hori da, totalmente, bai. Ase, hasiera baten beti da desastre batzuk aldi, nire txikitxotan eta kriston desastriak, baina gero faten zara ikasten politxo eta azkenien gero ez daubeto zoi itzen gauzak. Agian beldurra galtzeko. Bai, eta batez behi saiatu itzen zure inguruko jendia, hasieran ez aitzezin, venga, sozidadien 40 pertsonan dako. Indaugetan lakuak, eta errepente hasi itzen, eta que desastre, eta 40 pertsona hor zori begira. Hola ikasten da. Bai, totalmente, hola ikasten da. Bueno, azkenik, elkarrizketatu guztiekin jolas bat egiten dugu, nik hitz bat esan eta zuk burura tortzen zaizun lehenengo hitz esan beharko diazu. Bai, prest? Baina, zera, tipo kontzeptuala, hitza? Nahi dozuna. Ala, probate direktua. Tipo nik words. Hitz bat esango dizut, neko orokorra, eta zuk igual transmititzen dizun vibra edo hitza edo burura tortzen zaizun beste hitz bat esan beharko diazu. Azkarra pentsatu leike. Bueno, pentsatu leike. Pentsatu leike, vale. Prest? Venga. Gau bitxor. Barazkiak? Divertigarrixak. Sare sozialak? Lanbide bat. Eta sukaldea? Joder. Sukaldea bizimodu bat. Horrela amaituko dugu, hori da. Perfecto. Mila esker bitxor gurean izatearen. Eskerrik asko zuei. Politika gai eta murgilduko gara orain, Alzorrizek dimisioa eman du PSN-eko idazkari orde nagusi gisa bere bikotekideak Zerbinabarren lan egin zuela onartu ostean. Ramon Alzorrizek dimisioa eman du Nafarroako Parlamentuko PSN-eren bozeramaile gisa. Onartu du bere bikotekideak 2021-2024 artean Zerbinabar enpresan lan egin zuela. Enpresa hori ikerketa judizial baten erdigunean dago une honetan. Jakitera eman dutenez, UKok adierazi du Terdan enpresa horren 45% jabezela. Adierazpen publiko batean, Alzorrizek esan du bere erabakia zintzotasun ariketa baten ondorio dela eta ez dela delitu zantzurik. Norbaitek gobernuak zerbait esleitu dion enpresa batean lan egiteak ez du ezer frogatzen, baina ez dut ez nire alderdiari ez Nafarroako gobernuari kalterik egin nahi, adierazi du. Lider sozialistak argi utzi du, ez zekiela Santos Zerdan diputatuaren eta enpresaren arteko harremanaz, eta azaldu du bere bikotekideak lanpostu hori onartu zuela egoera prekario batean zegoelako. Aitortu du gainera bera jarri zela harremanetan Zerbinabarreko jabearekin, bere bikotekidea kontratasi zela eskatzeko. Hala, Alzorrizek Txibiteri eskatu dio informazioa publikoki zabaltzeko, beste bitartekoren bidez zabaldu aurretik. Onartu du Txibiteren konfiantza galdu duela eta horregatik erabaki du dimititzea. Naiz eta PSN-eko idazkari orde nagusi gisa dimisioa eman, parlamentari bezala jarraituko du. Madrilen, EH Bilduk eta EAJak neurri irmoak eta gardentasuna eskatu diote Sánchezi. Albiste horri lotuta, UPN eta PP Maria Txibiteren dimisioa ozenago eskatzen hasi dira. Nafarroako gobernuak Zerbinabar enpresari eman zion Belateko tuneleko lanen ardura. Eta ziurtatzen bada ordurako Zerdan zela enpresa horren jabea, Nafarroako presidenteak kargua utzi beharko luke PPren eta UPNren ustez. Nafarroako presidenteak ziurtatu du ez zekiela ezer Zerdan eta Zerbinabar lotzen dituen harremanari buruz, eta iragarri du PSNren kontuen auditoretza bat egiteko agindu duela, Zerdan PSNren zuzendaritzan egon zen aldia ikertzeko. Gipuzkoan legealdi erdiko balantzea egin du Gipuzkoako Foru Aldundiak. Legealdi erdiko balantzea aurkeztu dute Eider Mendoza Gipuzkoako diputatu nagusiak eta Jose Ignacio Asensio Gipuzkoako jasangarritasun diputatuak. Bertan, PPrekin aurrekontuak onartu izana, Elkarrekin Podemosekin egindako zerga erreforma eta industria berrikuntzari zaintzei, mugikortasun iraunkorrari eta trantsizio energetikoari lotutako proiektuetan aurrerapenak lortu izana nabarmendu dute. Mendozak etapa hau itunen legealdi gisa definitu du eta azpimarratu du Gipuzkoak ongizatean hazten jarraitzen duela, ziurgabetasun testuinguruetan ere.
Gipuzkoak jauzia eman duela ambizioan, Gipuzkoak jauzia eman duela industriaren berrikuntza gaitasunean, eta jauzia eman duela aldi berean ere zaintza eredu berritzailearen garapenean lurraldean zehar. Foru gobernu honek eskaintzen duela segurtasuna, eskaintzen duela konfiantza eta eskaintzen duena lana, eta lehentasun nagusi bat daukala Gipuzkoako Foru Aldundiak, eta dala herritar guztien ongizate integrala, eta horretan jardungo dugula lanean orain arte bezala. Bestalde, Asensiok defendatu du foru gobernua erakusten ari dela, aniztasunetik gobernatzea posible dela, ideologikoki aurkako indarrekin egindako itunak adibide gisa aipatuz. Datozen 2 urteetara begira, foru gobernuak zaintzan, osasun mentalean eta landa inguruneari laguntzeko inbertsio gehiago iragarri ditu besteak beste. Halaber, Bidasoako mugigortasun planak aurrera egingo duela jakinarazi du, eta baita Andoaingo N1 eta A15aren arteko lotunea berrituko dela ere. Gipuzkoatik Nafarroara, Iruñeko Jarauta kaleko etxegabetzea gelditzea lortu dute momentuz. Iruñeko Aldezarreko Jarauta kaleko 82. zenbakian ostegun goizerako Sadaja eta bere semearen aurka deituta zegoen etxegabetzea gelditzea lortu dute momentuz. Sadaja eta bere semea etxebizitza horretan bizi dira 2024ko amaieratik, kairu bat ordainduta, baino gero jakin zuten etxebizitza eskaini ziena ez dela jabea. Benetako jabeak orduan salaketa aurkeztu zuen. Sindikatuak salatu duenez, egoera zaurgarrian dagoen familia honek ez du izan defentsa juridikorako aukerarik, eta epaiak ez du etxegabetzea atzeratzeko baimenik eman, ez da etxegabetzeen moratoria aplikatu ere. Eta hori, ikusten dugu ez dela bakarrik etxegabetzen gaituztela, baizik eta gero eta berme gutxiagorekin egiten dutela, gure eskubide politikoak geroz eta gehiago urratuz. Eta bueno, horregatik nabarmendu nahi dugu, instituzioen promesa faltsuen aurrean, legeek jabetza pribatua defendatzen duten heinean, eta hor antolakuntza jarri behar dela lehen planoan, antolakuntza eta borroka direla bidea, eta beste batzuetan lortu dugu antolakuntzaz eta borrokaz etxegabetzea gelditza, eta espero dugu gaur ere hori egitea. Goizeko 7:00 dozenaka pertsona elkartu dira atarian, etxebizitza sindikatu sozialistaren deialdiari erantzunez. Polizia nazionalaren furgoi bat egonda inguruan, baina 9 aldera etxegabetzea gauzatzeko ordua iritsi denean alde egin dute. Sindikatuko kideek adierazi dutenez, goizean zehar segizio judiziala inkognitoz ibili da inguruan. Halaber, sarrailagilea ere agertu da, baina atarian zeuden lagunek ez diote sartzen utzi eta azkenean alde egin du. Momentuan baloratu dutela ezin dela etxegabetzea eman, baina oraindik ez dugu konfirmazio bat epaitegien partetik. Beraiek joan dira, poliziak joan dira, eta epaileak oraindik ez dugu eman informazioa. Esan digute ari direla baloratzen. Azkenean epaileak ez du zehaztu eaz desalojoa bertan bera geratu ote den. Oraingoz, epailearen ebazpenaren zain geldituko dira eta jendeari adi egotea eskatu die sindikatuak. Halaber, informazio eta komunikazio falta salatu du sindikatuak. Hego Euskal Herriaren kontrara Ipar Euskal Herrian ez dute emisio gutxiko eremurik ezarriko. Ipar Euskal Herrian ez dute emisio gutxiko eremurik ezarriko. Frantziako asamblean bozkatu dute lege proiektua. Simplifikazio legearen alde eginez 275 diputatuk eremu horien ezartzaren kontra egin dute, eta beste 252 aldiz alde. Orain batzorde misto paritario batek aztertu beharko du testua. Emisio gutxiko eremuen helburua, zenbait autori gehiegi kutsatzen dutelakoan, hirietarako sarbidea debekatzea da. Emisio gutxiko eremuen proiektuak eztabaida sortu du ikuspegi sozial eta ekonomikotik. Eskuineko alderdiak pentsatzen du, ingurunearen izenean ezarritako eremua zigortzailea dela, eta badira ezkerrekoak uste dutenak eremu baztertzaileak direla, eta denek ezin dutela kutsatzen ez duen auto bat erosi. Martin Bizauta Euskal Elkargoko transizio ekologikorako hautetsiak adierazi du erabakia garesti aterako dela. Euskarazko eskaintza kulturala indartzeko helburuarekin sortu zuen Udalbitzak Geuretik sortuak ekimena. Maitane Perez idazlea Gorlizen ari da fikziozko eleberri bat osatzen eta haren sormen prozesua gertutik jarraitzeko aukera izan dugu.
euskarazko eskaintza kulturala osatzeko asmoz abiatu zuen Udalbitzak Geuretik sortua proiektua 2020an. Euskal artisten sormena eta Euskal Herriko herrietako kontakizunak batzen ditu ekimenak. 3. edizioa da aurtengoa eta 40 euskal sortzaile baino gehiagok hartu dute parte. Maitane Perez fikziozko eleberria osatzen dabil Gorlizen. Haren lanaren prozesua gertutik ezagutzeko aukera izan dugu. Ni Maitane naiz, Maitane Perez, irwindarra naiz, eta bueno, Geuretik sortuaken beka honetan lan egiten ari naiz, literatur proiektu bat sortzen, eta bueno, momentu honetan lehenengo sorkuntzaren hasierako fasean nago, Gorliz ezagutzen eta herrian murgiltzen, eta bueno, ez da nire lehenengo aldia beka hau gozatzen dudala, orduan sorte handia daukat eta disfrutatzen. Berez, proiektu honek daukan gauza polit bat ez dugu idazten herriari buruz, baizik eta guk daukagu proiektu bat bakoitzak fikziozko proiektu konkretu bat, fikzio edo ensaio modukoa edo bakoitzak daukan proiektua dauka, eta herri hortan egiten duguna da proiektu hori elikatu, eta orduan esperientziak ezagutu, jendearekin hitz egin, eta zure fikziorako edo zure sorkuntzarako materialez bete, Orduan, nire hasierako ideia egia da sorkuntza faseko oso hasierako fasean nagoela, orduan egia da oraindik ere aldaketa asko eman daitezkela, baina printzipioz nire hasierako ideia zen iragan militante bat izan duen jendearengan, nola eragiten duen horrek gero bere izaeran edo bere egunerokotasunean harremanak sortzeko orduan edo adibidez leialtasunaren kontzeptuaren inguruan edo decepzioaren inguruan eta nola iruditzen zait agian militantzia oso sakonean egon den jendeak eta egoera oso bortitzak edo gogorrak bizi izan dituzten pertsonek gauza guztiekin bezala, horrek eragiten diela bere izateko moduan ere eta iruditzen zitzaidan hor bazegoela zerbait interesgarria aztertzeko eta horretan nabil. Gure bizitzan bizitzen dugun guztiak eragiten dugu gure izateko modua eta eragiten dugu konfiantza izateko modua, leialtasuna zeri eta nola hartzen diozun, nola manejatzen zaren beste pertsonekin, Eta iruditzen zait konkretuki susmopean edo eskutupean edo beldurrez bizi izan diren pertsonak, normala iruditzen zait, gero beraien erlazioetan ere, harremanak sortzeko orduan ere, gauza horiek hor nolabaiteko kutsua ustea. Esan bezala, momentu honetan Gorlizen nago, Gorliz gozatzen, Gorlizetik paseatzen, disfrutatzen, jende pila ezagutzen ari naiz, eta jende horrekin elkarrizketak dauzkat, grabagailuarekin nabil batekin eta bestearekin, eta materiala jasotzen eta entzuten batez ere. Entzuten eta pixkanaka muina badijoa gauzak barneratzen eta horrekin berria pizten zaidan idazteko momentu hori, Egon da konkretuki testigantza bat, justo nire tesiari buelta osoa eman diona eta kontrako argudioa eman didana eta hori oso interesgarria da. Azken finean asko aberastu dezake sorkuntza prozesua, orduan polita izaten ari da, 3 asteko egonaldia da eta momentuz 2 aste pasa ditut eta azkeneko aste honetan ia egunero goizta txaldez elkarrizketaren bat daukat. Orduan uste dut aste oso aberatsa izango dela. Gero dator idazketa prozesua, hemen bakoitza antolatzen da nahi duen bezala, orduan batzuk igual egonaldian bertan idazten duten, nire kasuan ni orain nago murgiltzen eta materiala jasotzen, eta orduan gero dator idazketa prozesua. Idazketa prozesu horretan nik lehenengo borradore bat pasako diet editorei, eta gero borradore horren inguruan, horren gainean lanean egongo gara pare bat hilabetez edo, eta urriaren bukaeran behin betiko bertsioa entregatuko dugu. Oso berezia, egia esan ez nuen ezagutzen herri hau, eta hondartza dauka, eta giro polita dago, oso lasaia da, hemen denbora pixkat gelditzen da,
eta bueno, interesgarria. Beti, bueno, beka honek daukan parte oso polit bat hori da, berez, zure herritik ateratzen zarela eta beste leku batetan bizitzeko aukera ematen dizutela, beste realitate bat ezagutzeko eta zure ingurunekoak ez diren beste pertsona batzuk ezagutzeko eta oso eskertuta. Gaunetik sortuak zoragarria da, egia esan da, beti esaten dut. Alde batetik euskaraz sortzeko aukera ematen digulako, euskaraz zerotik eta bukaerako momentura arte, eta gero ere proiektuari denbora ematen diolako, sorkuntzari denbora ematen diolako. Ze bizi garen gizarte honetan, artean ere ni aktorea naiz, idazlea naiz, eta sortzen dudan guztian beti daukagu epemuga oso labur bat, eta beti gabiltza dena ekoizten da industriari begira. Eta kasu honetan, denbora ematen dizute, hausnarketa bat egin dezakezu, epemuga bat dago noski, baina murgiltze hau eta 3 asteko egonaldi hauek opari bat dira, eta zoragarria da. Ikusentzunezkoei loturik udan euskaraz estreinatuko diren eduki esanguratsu batzuk gomendatu dizkigu Gaizka Izagirrek. Apa Gaizka? Kaixo, egunotan ere euskarazko eduki oso interesgarriak iritsi dira. Adi. Denboraldiko azken gomendioak dira hauek, irailean itzuliko gara berriro, bitartean udan euskaraz estreinatuko diren zenbait izenburu deigarri aipatuko ditugu gaurkoan. Ballerina Prime Videora iritsiko da aurki, John Wicken unibertsoak azten jarraitzen du. Aurretik bai ezatutako John Wick postari eta Prime Videon bertan estreinatuko den The Continental telesailari Ballerina gehitu behartzaio. Ana de Armas buru duen frankiziako spin-off bada, eta aurki euskaraz bikoiztua iritsiko da. Osteguneko hilketen kluba Netflixen Chris Columbusen telesaila, etxean bakarrik filmetako zuzendaria da eta pantalla txikira egingo du jauzi, Helen Mirren, Pierce Brosnan eta Ben Kingsley aktore ezagunak protagonista dituen telesaila hau aurkezteko. Squid Game telesailaren 3. denboraldia ere ekainan helduko da. Denen ahotan egoten den txipiroiaren jokoa bueltan da, arazo ekonomikoak dituzten 100 pertsona modu bortitzean aurrez aurre jartzen dituen lehiaketari buruzkoa. Guardia Zaharra 2. Zientzia fikzioa, akzioa eta abenturak uztartzen dituen Guardia Zaharra filmaren jarraipena da. Eta Charlize Theron eta Uma Thurman ditu protagonista. Andy eta haren mertzenario talde hilezkorra indar berrituta itzuli da, mundua mehatxuetatik babesteko. Sandman telesailaren azken denboraldia ere iritsiko zaigu. Neil Gaimanen telesailak drama, fantasia eta beldurra uztartzen ditu. Eta 3. denboraldia uztailean helduko da. Urteak kartzelan eman ondoren, Morfeo, ametsen erregea, mundu ezberdinetan zehar bidaiatzen hasiko da. Kendu zioten aurkitu eta bere boterea berreskuratzeko. Eta amaitzeko gogoratu Minecraft, bideojoko mitikoan oinarritutako filma, zinemetatik igaro ostean Max plataformara ere euskaraz iritsiko dira. Eta gogoratu euskarazko nobedade guztien berri izateko, zernonikusi.eus webunean sartu behar duzuela. Konorteren joan zaitez kantarekin agurtuko gara ostegun honetan, ongi izan eta bihar arte. Zintxotasunik gabe ez gara zer. Zintxotasunik gabe